Ama, non sartu duzu belaontzia? Aurrak malekta zabaldu eta barruko arakatzen ziarduen. Geldi, geldi, nik esango dizut non dagoen. Baina lehenago esadazu. Zintzo portatu alzara? Aurrak ez zuen erantzun. Opari berri hura aurkitu besterik ez zuen nahi. Ama, non dago belaontzia? Andreak boltza batetik pakete dotore eta handi bat atera zuen. Tori, eta ez hasi orain jolasean, jantzi eta eskolara joan behar dugu eta. Bale, belaontzi mundiala, jani erakutsiko diot. Eta bere gelara abiatu zen harin, belaontzia bezapean zeramala. Azkar ibili, Michel, bederatziak laurden gutxi dirata, oiukatu zion bere amak. Eta errusika? Errukuzika arkakuk sortxoa dena entzuten, dena begiratzen ari zen emakumearen eskotetik. Zer egin? Zein bide hartu? Emakumearena ala aurrarena? Gogo eta hauetan murriluta zegoela, Michel agertu zen, txukun, eta belaontzia eta bere liburu zorroa eskuetan zituela. Agur, ama! Eta musu askar bat eman zion bere amari. Orduantxe, errusikak jauzi egin zuen madamaren gandin Michelen gana, belaunaldi batetik bestera alegia. Michelek saltoka jaitsi zituen eskilarak, korrika abiatu eta kalean zehar trumilka sartu zen autobus batean, eta azkenean eserleku batean ezer izenerako, oharkabean zeraman arkakuso txoak erdi zorabiaturik zegoen. Uste dut, bide bihurrina hartu duzula errusika, esan zion bere buruari arkakuso txoak.